eta longitudea 30 gradu egia. 10, 9, 8, 7. Bueno, leheneko, kasko honen bitartez programazioa egingo dio, bai? Egin duela aktibatzen, orain. Hizkuntzatan programatu duen, badegitzen ingo duten. What is your name? Nola dut izena? ¿Cómo te llamas? Comment t'appelles-tu? Bonjour, je suis... Ogi, ikusten? Raúl eta Rocío, etorri direktu. Bueno, horrentxe bidaia egiko dugu. Hasiko da bidaia eta ni bitartean, nola bidaia oso lutzea den, ni bitartean programatu ingo ditut. Jarriko ditut kaskoa, eta balsaren erritmo egitarra. Egitu zuen ditut balsaren erritmo? Hobe, ze horrela programa funtzionatu gale badezake, arrakasta izango da, bai, exiko dutan. Bueno, orduan, agian hoberena izango da astea, ezta? Bai? Egia, Rusiara guazela enertzi bermendean, izkuarizko hotza egiten du, dena elurre eta dago. Bueno, zuen gartala ez duzteko, bai? Jarriko ditut horrela, bai? Mare, ustedik egin bukana eta ni gartzunago eta ez da ez pasa. Ez horrekatu. GPS aktibazioa.
1882, San Petersburgo, Errusia, latitudea 49 gradu iparra, longitudea 30 gradu ekia. 10, 9, el ritmo irugarra programate. Sentite tutto il ritmo? Vai. Mugimendu automata. Aurrera. Lasaiago berrimoa. Oso ondo. Oso ondo. Ez baduzu nekatu nahi lasai, eta orain adi, gure masuak nekatzen denean, era etxi eta zuriko bertutara horretatzen zea. Zuzki, horregatik programatu dut. Programazioa aktibatzen, zerriko irutarra, bat, bi, hiru, aurrera!